Mikel, duela aste gutxi jakin genuen, beste 2 urte gehiago egongo zara hemen Hondarribian. Zergatik? Bai, egia esan ja urte asko dira, hemen nahola, eta, etxen bezala sentitzen naiz, oso gustora nago, eta, aparte, bertako zuzendaritzak erabaki du beste 4 urte jarraitzia, hemen, lanen, zuzendaritzan, eta beraieke, pixkat, nahi zuen ziurtatu, nik jarraitzeko asmoa nula, obintzat jakin nahi zuen, abertze asmo nituen, eta, adirazien guztuan nola nire, beraieke guztua adima zaudenekin, luzatuko genuela beste 2 urtez, eta alaxe izan da, eta, primeran. Zezu Oriokoa zera, baina ez tekit hainbeste urteren ondoren ja zure bizitza Hondarribian duzun, ala oraindik anan segitzen duzun eta egunero etortzen, ala nola egiten duzu? Bai, ni oriotarra naiz, jaiotzez, eta bertan bizi naiz baita, familia handet, baina egunero etortzen naiz, Oriotik Hondarribira, ja urte asko dia lan berdina egiten gaina, eta nahiko ohituta nago, horretara, eta aparte, ja esan genezake erdi Hondarribitarrare banaizela. Urte asko daramatzazu, eta zuzendaritzak ere urte asko daramatza, Joseba Munarrizek ere urte asko daramatza, zer dauka klub honek hainbeste estabilidade emateko? Bai, egia da urte asko, jende askok damak izkigula ez. Benetan, nire ustez dela, eguneroko lan hortan guztua sentitzea galako, eta, dinamika hon bat hartu deulako, eta kirole maitzetan nahiko txukun ibiltzekan talde bat geha, eta, aldo nirtzait guztua sentitzea gala, maite deu, kirolau, bertara aurreatzean guztiak azkenen maitatzen bukatzeu, eta hori da arrazoirik garrantzitsuenetako bat. Elkarrizketa hauek egite ditudan bakoitzari, galdera hau egiten diot hasieran, normalean, 0tik 10 zenbat sentitzen zara kirolari profesional? Ez dakit, 9 bat, esango nuke, egia da gaur egunen ni arraunetik bizi naizela, baina arrauna eta entrenatzaile lana aparte, iruditzen zait, lantoki baten bezalako lan eitetela hemen, asko dedikatzen jotelako, eta aparte nire izakera igual kluen erreflejatzetelako eta gustatzetelako dana berdan bezala jutia, eta aldo hortatik iruditzen zait dedikazio handia ematen dela elkarteei. Zure 100% ematen diozu gara? Bai, dudik gabe, aldo hortatik 100%. Arraun munduan ez da ohikoena kirolariek 100% edo bintzat arraunetik bizitzea, ez dakite entrenatzaileen artean ohikoena eden ala ez? Bai, azkenengo urteetan bintzat ikustea entrenatzaileek bertara dedikatzen nahi diala ez. Egia entrenatzaile lanare neko lan saila obintzat ardura askoko lana dalako, eta gero aparte ere arraunari talde multzo handik izatea, eta orduan hori dana ondo ematen, ez da erresa izaten, da orduan dedikazio dexente berdu hortako. Zein da zure eguneroko jarduna, 100%, zu arraunez bizitzara, esan diazu klubarekin eta oso gustu zaudela, egunero etortzen zarela, eta oraintxe elkarrizketa aurretik esan diazu arraunlari batzuk goizez etorri behar dutela, beste batzuk arratsaldez, zein da zure eguneroko plana? Bai, arraunlari beraie, langile arruntak dira, eta askotan etorri behar izategu bere lan orduk segun nola koinziditzeuen, ez? Goizez lan egite bat dimagu arratsaldean entrenatzeko primeran izatea, baina batzuk goizen entrenatu behar izategu arratsaldean lana izateguelako. Eta nire kasun, aldortatik baden libertadia, nik nire familia badet, eta familiai ordu asko dedikatzen eskat, bintzat saiatzen naiz alik eta ondo nahiten gauzak, eta aldortatik hori danak dominatzeko aukera emateit momentu enten arraunak, baina gehoia lehen esan duten bezala, gehoia 100% arraunen kartiai dedikatuta pasatzen eguna. Aurrekoan kontratu berritzeko ohar horretan irakurri nuen, hainbat arrobiko arraunlariak lehen taldean sendotzea lortu izana nabarmenduko genioke. Eta hori asko hitz egiten da Hondarribia beruz, badakizu zenbat arraunlari dituzun zuk arrobiko mailetatik lehen trainurura? Zehazki ez, asko diala bai, baina nik horren atzetikan lehen esan dezun bezala, urte asko daramatzan jendia dago, eta aparte
arrobiko taldetan baita iruditzet lan hona iteala, eta bereieke oso identifikatuta sentitzea elkarte honetan, eta ikusirikan geho senior mailari iristean garrantzi berezi emate joula baita bertakua ere, errexo da, bertakua lanen jarraitzia, eta seguru aski egunen baten atek zabalik izango ditula, bere aukerak izango ditula, erakusteko zenbatenoko arraunari jadan, eta bertatik iritzen zait, asmatu deula, eta bere aukerak emanez bertakoi, azkenikan luzaroa begira elkarteai bizitza hona emate jozu. Ligan, Ekate Ligan badaude traineru batzuk hor urte asko daramatzatenak hor goian, zuen kasua, Ororen kasua, Urdaibairen kasuan, baina azkenek urtetan beste batzuk ere azaldu dire, Zierbena edo Santurtzia adibidez. Ze garrantzi dauka diruak arraunean? Bai, emaitzak lortzeako garain dirua garrantzitsua da, dudik gabe. Arraunari onenak, onentxunak, zure ingurun dauden arraunari onentxunak erakartzeko baliabide garrantzitsu bat dalako, dirua. Eta alde horretatik errespetagarria. Gertatzena da, gehoia emaitza mailan nik askoz meritu gehiago emango nioke gure elkartea bezala lan egiteun elkarte batei, ez beste elkarte batei bezala. Oain, geho irabazi eta nola irabaztean jendeak horre ez dilo behiratzen, behiratzen irabazin da nahi bakarrikan. Baina kirol meritu bezala iruditzen zait elkarte honekin duna meritu ondila dula. Zain edut ere, ze behar bada, nego hau oso hoi baino mugituagoa izan da fitxaketen merkatuan, iaia futbola, eskibaloia den bezala, ezta? Bai, numero berdinak ez dira, baina bai egila da, soldata garrantzitsu batzuk irabazteko aukera izan dutela arraunari batzuk, ni hortaz poste naiz, egila esan, egila kilon honek garrantzia hartzeun seinale da hori, eta arraunarin erabakik errespetatu berrizateia, noiz da beti modu on baten hartutako erabakik izan baldin maila, eta hankazartzei gabeko erabakik izan baldin maila, iruditzei errespetagarrik diala, talde hortatik iruditzei luzaroa begira arrauna irabazten aterako ala. Esan didazu, inguruan ditugun arraunari honenak fitxatzen eta ni bezala arraunean aditu ez den batentzat, esango du nik, arraunean, traineru batean, 13 pertsonari joaz, nola dakit nik, nola dakit entrenatzaileatek zeinek egiten duen beste batek baino arraun hobeto. Bai, hori da, arraun hobeto ikuste deulako, beste trainerutako jendia. Eta geho ikusi baino gehiago, izate arraunari beraien arten baitare, badituzte beste arraun elkartetan arraunari, lagunak, eta aldertatik beti itzeitea, prueba edo test bakoitzan ze numerokin dituen arraunari batek, ze pixutan ibiltzean, eta datu guzti horiek manejatuta badekizu arraunari bakoitzak zer mugituko luken, Gero zer falta eukiko zenduken eta egoki tokatuko balitzake arraunari hori, iruditzei azkenen puzle hori osatzeko aukere izan ezkeo eta baliabidek izan ezkeo, ondo etortzala beste arraunari batzuk parte hartzia zure elkarten baita. Baina klub batek beti nahiko du arraunlari onenaren datuak eta izkutuan mantendu beste batek hartzeko, ezta? Bai, hori dana bezala da, baina azkenen jakitea. Eta, zenbat estropadetan parte hartu duen arraunari horrek, estropada bakoitzen nola ibili dan, aldertatik, saiatzekea, normalidade baten, gure arten mantentzen, datu guzti horiedanak, baina normala dan bezala zabaltzia ere normaltzat ikustet. Zuen kasuan, aurten, bi fitxaketa, bi arrobiko gazteigo dituzuet, datu ofizialak, eta Julen Castrillon bueltatu da. Beti blokea mantentzen Hondarribia? Bai, saiatzekea garrantzia ematen horrei. Eta kanpotik datorren arraunaria izan dela, bertako arraunaria, baina bia hogintzat zerbait ona aportatuko duna. Eta garrantzia emate jo, bai lehen esan ditugun ergometroko prueba horiek, bai arraunari bezala nolakoa dan, baina saiatzekea pertsona bezalare, gure filosofian bat etortzia, eta gustua sentitzia elkarte bertan. Eta behin pausua edo erabaki eman baldin badu bertara etortzia izan dela epe luze bateako. Gehien batez izatea junetorri bat, ez? Saiatzea alik eta hemen gustua sentitzia eta alik eta urteik gehiena pasatzea hemen. Behin-behineko partxeek ez daukate lekua Hondarribian? Bai, normalen bintzat saiatzea zerbait luzaroako izatea, porque
jarrita gaude oantxe bertan ja nahi ditugula emaitzak eta gauzak, eta nire ustez hor pixkan hastuta gaude, pazientzia eta lasaitasuna berda, eta irutzeit hori lortzala urtekin. Julen Castellón aipatu dut. Duela pare bat urte nahiko erreta utzi zuen arrauna, ez dakit berarekin hitz egingo zenun, ziur zer komentatu dizu, zergatikan bueltatu da? Bai, erretak egin bat bukatu zuen eguneroko lan horregatikan, konpetizioagatikan, azkenen pixkat, ez kirola behagatikan. Kirola behagatikan guztu du, Julenek oso guztoko du arrauna eta ondo sentitzea gaina. Baina bertan ingurun zebilen guztiagatikan gehien bat bukatu zuen erreta, baina kirolari hona da Julen eta gehien bat horregatikan bueltatu da. Guztoko dulako arrauna eta saiatu nahi dulako berriz ere mailarik gorenen egoten. Haizea pixkat hartuta berriz buelta Gala da, eta hona da. Gehien bat arraunari beraiek ikusteko baita askotan iruditzaigu arraunen barrun sartuta gaudela beste ezer ez gehala egiten eta gauz gehiago badaudela, hemendik kanpoa. Eta gero kontuatzea utzitare, bai badaudela gauz gehiago, baina ez dela inungo marabila bat, eta benetan ondo pasatzen dula arraunen egiten, eta iruditzea eta aldertatik hor oreka bat bilatuta berriz ondo sentiarazteko modu bat izango ala Julenentzako. Badakit, geldirik ez dela egon, ez da? Ez, lehen esan dizuten bezala kirolari hona da, eta maiteko du mendila baita, eta aldertatik iruditzea zait, ibilbide askoen ditula baita menditikan. Altak aipatu ditugu, baja, ez dakit konfirmatuta dagoen ja, baina bakarra. Bai, Agoitzirezokin baja, bai. Badakit zalantzan zegoela hasiera baten, eta ez dakit lanakin moldatu alko zuen, baina azkenan konfirmatuta dago baja hori. Iaz beraz, iaz baino arraulari gehiago izango dituzue. Ez dakit horrek zer ematen dizuen. Bai, egia da, Agoitzen baja garrantzitsua dela. Oso arraunari fina, harina, treineruek kalte gutxitez joan arraunaria, eta baja garrantzitsua. Eta beak helen esan dizutena lanagatikan, beraiek emate joen dedikazioa, deportista profesional bat gainako dedikazioa da, baina, amaterrak dira baita ere, eta orduan familiare badu, Andria baita, eta orduan aldertatik dedikazio handia eskatzen jo arraunak, lanen baita turnoka, eta askotan merito handia emate jo nolein izan du noain arte arraunen jarraitzeko eta gaina ze mailetan, maila hon baten jarraitu durako, eta ja iriztea puntu bat, pixkat horire baloratu berdezuna, eta arnaz pixkat hartu berdezuna. Eta aurten behintzat, aurtengo zera bakidu guztia, eta zailatuko gea Agoitzen baja hori, beste movimentu batzuk inez, alik eta gutxina igertzen trenerun. Anitza esatzen, ez dakit Hondarribiari kalte egin dion azkenen urtetan arraularia galtzea, aurten gehiago zarete horrekin galderatuta. Galdu inditugu be trenerun gehiago gazte mailetako trenerun. Egia dalako A-trenerua oso maila honen daola, eta orduan ez da erresa ez. Askotan be trenerutikan A-trenerua pasatzeko urte batzuk berdia, hor pazientzia berda, eta gaur egunen jarrita gaude askotan emaitzak segitu nahi ditugula. Eta hor pazientzia eta denboa, eta askotan ez gehi iristen, gehien bat, A-trenerua oso maila honen daolako ez. Eta aldortatik izan ditugu baja horiek, baino bestela, orokorren iruditzen zait, taldeia nahiko erabat berdintzu samarra dela azken urte hauetan. Gero eta gehiago kostatzen da gazte bati konbentzitzea arraunean segitzea? Gehien bat lehen esan dizutenagatik. Gaur egunen soziaria, hobentzat mundu haula jarria dago ez. Emaitzak, datuak, segituko informazioa segitun ditugu ez. Eta iruditzegu horrek dana hola berdula. Eta pixkat gazte jendiei gaztu zailo, pazientzia eta bere denboa berri zateula iristeko zuen egituzun helburu horietara. Ligan zetatuko gara, eta trainerua oso maila honean dago, baina azkeneko 3 urtetan, 2015tik ligazte oso erabazi, azkeneko 3 urtetan beti hortxe ibili zerate, ze falta izan zaio Hondarribiari? Aurkari handik izan ditugula aldamenen. Gure lanak iritzeit ondo inditugula, baina egia da, zoriondu berra daola, urte hauetan liga irabazi digun taldiai ez, urtei behi izan dela, eta beraiek ere gauzako oso ondo indituelako. Gu saiatu geha, beti jarri deun helburua izan da horrezko txanda hortan mantentzia eta ligaeren amaiera horretara aukerakin iristia, bete deu, gertatzen da, kirolen gabiltzala eta kirolen
irabazti ez dela erresa izaten, ez? Eta talde asko duela amets hori. Eta gu saiatu geha, hauten saiatuko gehan bezala, eta, bueno, ikusko dugu, posibilitatea behar ditugun. Entrenatzaileak kirol arloan bai, baina ez dakit motivazioa hor bertan mantentzea arraunarekin oso erraza izango den, hainbeste testosterona dagoen aldagela bat. Bai, ez da erresa, gehien bat, ezautze gehalako, danok alkarri asko ezautze geha, eta saiatze geha motivazio, lan mota ezberdinak lantzen, eta, baina, iruditzen zait gauzak normalidade batetik anateratzea ere ez da launa izaten, eta askotan gauzak normalin da oso emaitza oso onak izan ditugu, eta hurrena berriz pixkat aldatu eta igual ez horren onak, saiatzekea oso leialak izaten gure estiloa eta ondo juntza eskigun gauzai aurrerantzan ere iruditzen zaigulako emaitza onak emango eskigula. Hori, Ekate ligari dagokienez, ze Kontxa, iaz irabazi zenuten, ez dakit azkenengo urtetako zirraragarrienetakoa, baina hilabete batzuk pasa dira, nola gogoratzen duzu momentu hori? Ona ez, eta aztu ezina egia esan, gehien bat, lehen esan dezun bezala arrobiko lana egiteun elkarte batentzako ez talako erresa gaur egunen garaipenak lortzia, eta iruditzen zaitu oso maila hona ematen egiala, eta lehen urteko Kontxako edizioa izan zen, oitako emaitza garrantzitsu bat oso pozik, lortu gendun bandera horrekin, gu bezala zierbanak ere irabaz zezaken berdin-berdin, baina aurten guretzako izan zen eta aldortatik oso pozik gaude. Eta gehien bat arraunari asko, urte asko zer emazetelako bertan lanen eta saiatzen Kontxa hori irabazteko eta lortu zutelako eta aldortatik oso pozik bere egatik. Azkeneko Kontxan Urdaibai kaltetua izan zen, Kontxako arau berezi batengatik eta hori aldatu dute. Euskal Estropada guziek araudi bateratu dute. Ze iritzi daukaz horrekin? Bai, oso ziaro bat nator aldaketa horrekin. Gehien batzutan nahite inestian hankaz hartzek izate jalako eta 3 segunduko zigorrak nahiko kaltetuak dialako eta irutzeit inorkeztula beteko hori, ez? Ligan bagento zen legedi hori aplikatzen eta irutzeit oso ona izan dela eta asmatu deula aldortatikan, eta Kontxaik irutzeit pauso ona eman dula alegia araudi hori aldatuz eta irutzeit aurrera aldea behintzat hobeto baterako jala. Ez dakit kasu horretan araudi hori orduan martxan egongo balitz, ez dakit bandera eramango zenuten ala ez? Hori ez da jakiten ez, baina bagenekin araudi hori baseola eta bai egia palajotze horiek izan zian momentun minutu bat atzea botako bagenduke, bai 2013 garren urten, bai 2018 garren urten, iruditzen zait beraiek heliekela jungo horren bestian kalea. Horrek esan nahi du, bertan hankaz hartzea intzuela. Eta zigorra gogorra zalatano bageek egigu, ze zigor izatea sekan, eta da gertatu zen, baina iruditzen zait, minutu bat atzea botako bagenduke, etziela jungo horren beste kale hartaino. Kuriosoa da Kontxarena estropada bakarra izanik urtean, zenbat ematen duen hitz egiteko, ze hilabete batzuk pasa ere, eta denok badakigu zehazki ze pasatu zen duela hilabete batzuk. Zer dauka Kontxa hain handia izateko? Bai, gehien bat, bea estropa eremu bezala garrantzitsua dalako, eta aparte ikuskizun politika ikusteko aukera izatezulako, ez? Arraunari bereiek senditze dute zerbait berezia, Kontxan, oso polita da, luze bat kanpoaka, luze bat barruaka, geolatuk dira, baiako ur lasai hori ere bai badezu, eraberen itxasu mugituan urare harrapatzezu, zerbait berezia badu eta gero aparte historikok ere iruditzei daun banderik garrantzitsua dalako. Horrekin sartuta, arraunlari batek zer nahiago du? Liga irabazi, ala Kontxa irabazi? Iruditzeit liga irabazteun arraunari batek badeki urte oso ona indula eta urte borobila indula, ez? Liga irabazteun taldia normalen urte hortako talderik indartzuena izan da. Eta gero Kontxa badekigu sosketa asko diala bai, zelkapen estropagatik anasita, suerte pixkate berdu, bi gande dia, askotan irabazte honenak, baina ez urtero. Eta aldortatikan geho zer nahiko zenduken liga irabazio, Kontxa irabazio hori norberaren
historialki obeintza Palmares gitxa faltako baluke Kontxako bandera irabaztia dudik gabe Kontxako bandera irabazi nahiko luke guain arraunlari batek liga irabazi espaldi maure iruditzen zait urten baten aldatuko lukela Kontxa irabaztia liga irabaztekatikan. Vale, norbera, Mikel Orbañanosek zer nahiago du? Bueno, bilak irabazi gabe eukiko banituke Kontxa irabaztea nahiko nukenik, ne honek. Baina dudik gabe oso garrantzia handia emateko liga bat irabaztea baita. Bat ere diot, batez ere, azkenen urtetan ez dakit nire sentsazioa den, baina joera bat dago traineruak denboraldi amaierara enfokatzea sasoi puntu honena. Ez dakit Kontxagatik motibatuta, ala esperientzia txarrak edo esperientziak alagitatuta. Ez, gehien bat baita orokorren oso fuertere hasi ezin dezulako, o euneko eunen, bai hastia badekazu fuerte, baino ez zure euneko eunen, gehien bat geudara guztia dekazulako aurretik. Eta kasualitatez, irailan da Kontxako bandera, ustez gure denboraldi amaieran, orduan horregatikan baitare saiatzeka, denboraldia ondo itegatikan, eta baitare Kontxa ondo iristeatikan. Diotere ez dakit duela 2 edo 3 denboraldi izan zen, zuek denboraldi hasierako lehenengo 8 edo 10 balderak irabazi zen dituzten, eta ere liga galdu, bukaeran, horregatik diot. Hala da, bai, ez hor, gehien bat gure berakada baino urde behin gorakada aipatuko nuke. Oso amaiera hona intzun urde behiek, eta alde hortatikan guk ezin izan genion itzalik anin azkenengo estropa horietan. Datorren denboraldirako, zaleek zer espero dezakete Hondarribiarekin? Bueno, berriz ere, talde lehiakor bat osatzeko aukera deun, eta aurreko urtetan izan deun bezala, helburu bezala jarriko genduke alik eta estropada gehien hor eskotxanda hortan jokatzia, eta hori izateko aukera baldin badeu seguru aurrekokin lehiatzeko aukera izango deula, eta garaipeneko okertu ibiltzeko aukera baita. Mikel, porra bat, ze traineru egongo dira hor eskotxandan liga irabazteko aukerekin? Bueno, ez da erresa ez, eta aurten gaina oso lehiatuta ikustet. Bai hor gaudela talde batzuk, hor eskotxanda hortan sartzeko oso distantzi gutxikin, bata bestiakin, horrek esan nahi du garaipeneak ore hautagai asko izango jala, eta geho baitare berak bekaldetikan lehia handia izango ala, berako maila horta ez geizteko lehian ibiliko dirako, ez? Horrek esan nahi du. Azkenengo urteetan bezala, iruditzait oso liga politeiz ikusiko deula jarraitzaileentzako, eta gu saiatuko gala alik eta aurrena ibiltzen. Eskiazu, lau izen, behintzat hor eskotandan egoteko? Ez dut emango, zaila dalako, asmatzen ez tekit. Aukerak dituenak bai, baina hor aurren ibiltzeko izenak zaila. Gu behartan baldin magea, posik. Aizu, orain 46 urte dituzu, okerrez banaiz, eta 2002 urtean heldu zinen ona? Oso gazte entrenatzaile izateko, ez dakitu ikona den? Bai, ez egile esan, nahiko garbi nun, Hondarrua baita junitzen 2 urte lehenuo entrenatzaile eta arraunari gisa, Hondarrun oso harrera hona intzidaten baita eta oso guztua sentitu nintzen, eta goia erabaki nun Hondarribira etortzea, eta bai egile da gaztea ala, ez? Baina, garbi nituen gauz batzuk, eta gustatzei beti erakustia eta alik eta gehien laguntzia, eta iruditzei entrenatzaile batentzako hori garrantzitsua dela, eta gustora sentitzen ez. Entrenatzaile sartu zinean, hobea zinalako entrenatzaile arraunlari baino, ala etzen honelako itxasuan sufritu nahi? Ez, egia esan, hori joan arraunlari gitxa urte borobilak initun eta oso posik eta iruditzeit maila oso honen ibili ginen, urte horietan, horion, eta gio ja erabaki nun ikasi nun guztia erakustia. Ze arraunlari batek sufritu egiten du urte askontz? Bai, egia da, lehia gogorra dalako eta kirol bezala arrauna, baino eraberen badu zerbait arraunak erakartzeuna eta jendien gantxatzeuna, ez? Eta alde hortatikan iruditzait oso kirol polita dela eta probatzeuna urte luzaroan bertan edukitzeko arrazoia baditula. Neguan sufritu, udan disfrutatzeko? Bai, egia da, negun ez diala horren beste estropa izaten eta, entrenatu berri izateula, baino kirola maite dunak neguko entrenamentu horietan ondo pasatzeko eta disfrutatu ditu. Hondarribia, herria, traineron atzan dago, ez dakit beste herri batzutan pasatzen den, baina hemen oso nabarmena da. Bai, beste herritan gertatzea, ez? Gehien bat, askotan errepikatu deu, kostaldeko herri bat dalako, itxasua gertu dulako, arrantzale jendia, eta alde hortatikan badu lotura bat, ez? Eta Hondarribi bezalako herri baten,
nahiko identifikatuta sentitzea herria treniruak ingehien bat bertako gazte asko barrundi joaztilako, eta aldortatik horrek indarra badu, eta dudik gabe eskertzekoa da jarraitzailek emate gaituen bultzada udara guztin zehar. Mikel Orbañoseko oraindikan soka luzea dauka, urte askotarako dauka? Bueno, momentuz bai, ala irutzeigu geho ja ikusko dugu ez, baina normalen bintzat guztua gabiltza eta saiatuko gea berriz ere aldik eta gauzik txukunen egiten da ez bakarrikan emaitzagatik ez. Erakusten gauza, berdan bezala nola inberdian eta aurrerantzean ere jarraitzeko lanun bat iten. Eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.